Horrelako ekintzak guztiz onartezinak dira eta ez dute tokirik ez Arrigorriagan ez inon. Udala elkarrizketarekin, besteekiko errespetuarekin, bizikidetzarekin duen konpromisoa berresten du eta erasoa jasandako pertsonari eta bere familiari elkartasuna, gertutasuna eta babesa adierazi nahi dio. Halako gauzak herri batetan gertatzea onartezinak dira. Gure elkartasuna adierazi nahi diogu eta hemen egongo gara behar duten guztiarentzat eta behintzat berotasun hori sentitzeko gure aldetik. Hona etorri naz, gertatutakoa onartezina dela iruditzen zaidalako. Uste dut horrelako gauzak Arrigorriagan ezin ditugula jasan eta gure merkaterion partez eta Arrigorriako biztanlean naizen lez familia horreli gure elkartasun guztia emateko.